Bueno, bai da. Gaurko ibilbidea pixa kokatu aldea, esplikatuko izuet gaur egin deun ibilbidea, bale? Wikilokeko plataforma hontan. Bai, bueno. Ataunen gaurko hontan, San Martingo auzotik abituko gea. Hemen peione, esaten zaion jatetxetik, edo, Urbieta edaretzen zaiona. Berez Urbieta, bale? Hemen ningo deuna da, etxe hartetik bukaeraldea, San Martingo bukaeraldea iritsiko gea, eta hemen atzeneko etxe ingurutan goralde hartuko dugu, bai. Hemen otamotz zeharra edo deitzen zaion inguru hontan, bai. Hemen gora juten ioko gea, hemen ja aldapa dezente eukiko dugu, bai. Hemen goatzen hontan, ikusten ez da, aldapan jarseituko dugu, gora eta gora jarraituko dugu, hor Garagartza baserri pasatuko dugu, aurre jarraituko dugu, Aldarreta baserri pasatuko dugu, hor nekazal turismoa da hor, Aldarretan, bale? Hor jarraituko dugu, pista hontantxe, eta, kilometrotxo batzuk, hor ikusten zuen 4,6 garren kilometro guatzala, desinte pistako tramo dago hemen, bale? Desinte pista zati dau, eta hemen igoko deu, bale? Hor, momentu baten, ez dakit zergatik igo desbidera bintzat, nik ez de jarri puntu, ez dakit batzutan moitu bintzat. Eta hause da tramoa, bale? Hemendik onaino, goraino, hause da atxurbiko tramoa, bai? Eta hemen aiatzen ga atxurbiko gaina, bale? Orduan, geho zeharrik zehar jarraitzen dugu, jarraituko dugu, hor trikuarri bat eta beste ikusiko dugu, eta oin eiatzen gehor, dorronso gaina, bale? Eta puntu igaltu negia pasatutu, dorronso gaina, urruna ikusiko dugu izango da, bale? Lizarrabeko txontxorra doi, bale? Lizarrabeko txontxorra, bai? Vale. Eta ondorenen hortik behera jetxiko geha, igaroko dugu, eta hemen hasiko geha Laustierreka aldea, Laustierrekako auzo aldea dijon pista jarraituz, bai? Bai, seitzuko dugu pista mera, eta hor ikusiko ditu, Zoazalgo bazterria, Urrutxuko bazterria, Urrutxu, eta hemen mendibera jetxiko geha, Laustierreka auzonen, Laustiturrita eta Laustiturrita berrita, bai, kusiko ditu, hemen dibera jarraituko duia, Laustierreka pasauz, hemen dik San Gregorio atuko, eta San Gregorio ningo deuna izango da, atzeko herribidetik, jarraituko dugu, atzeko herribidetik, San Martine iritsi bale? Oso bide xamurre eta erraza. Bale? Eta iritsiko geha, San Martin gozunea, eta hemen behize errapide artea, eta kotxean leku arte. Venga, bale. Hemen pixka bat jarraituz, eakutsiko dizuet, iruden nola ikusten den. Ibilbidea bai. Wikilokek funtzio badauke, nik ez nekin existitzen zanik, eta badauke, bale? Hemen ikusten da, nola dan, esan dezan, bai? Hemen ikusi dezakezue, atango domoa dana hau da, bale? Guk hemen parez, honen bestaldetik egin dugu, bale? Hau paren ikusi dugu, bai? Baina guk justu jungea, bestaldetik. Hemen digabitu geha, eta hemen ja aldapa gora indau. Aldapa gora jungea, eta pata, hemen etorri geha, eta hemen nio deu, atxurriko gaine, mentxe da atxurri. Ondoren egin deu, gainuz gain, dorronso gaine arte etorri,
eta hemendik Lizarrabeko baina. Eta gero indeuna da jetxiz, pistea jetxi deu, eta lauztiarreka inguruko basarrek ikusiz, jetxigia honea bera, tapa, San Gregorio, eta behin San Gregoriotik, berriza, errepide ondotik, erreka txiki ondotik, hemen paso beha. Venga, gustoko zitzazuelako. Hala, gero arte. Bueno, egunon ba, beste egun batez. Hemen nire arpide dun zaten guztioi. Bide, gaur kontan, ataunen egingo dugu beste ibilbide txuat. Gaur kontan gara hemen San Martingo auzon. Bitorrene eta Peione edurbieta erretegi ontatik abitxuz egingo dugu. Eta egingo deuna da, Otamotzaldea igoko gea, eta gainez gain, Atxurbi bidetik eta Aretzaino jungo gea. Eta gero, San Gregorio gauzua jetxiko gea. Eta San Gregorio gauzotik, San Martin gauzua etorriko gea, hemen atzetik daun ibilbide bat jarraituz, oso politia, eta oso lasai erreka kontra. Eta, hortixe bertatik, ailegatuko gea honeño. Bai? Hemen leku zoragarri, gainbeste leku zoragarri badare. Baina, gaur kontan, hoxe ingo du. Hemen dixe, goiti pasatuko gea. Esan abituko gehala horre aldea, bale? Auzo aldea. San Martingo erdigune aldea. Bai? Bale, venga, abitingo gea. Gaurre izea da urdun bazakit invento txikiat egin nion hemen mikrofonoa estaltzeko tola, aizeo txik ez aitzeko, baina ez dakit pa, esmauko tera. Handik San Gregorio gota auzunea, altza ez, mendik jungo gara, bale? Guk aurrea jarraitxiko dugu. Hemendik gora dau Gentil Baratza, hangoran. Ikurriña eta Nafarroko banderan, Gentil Baratza edo deitzen dana. Hortik jundeik ez da. Guk egingo deuna izango da, hementxe bidegurutza pasauko dugu eta abituko ga, bale? Venga. Esan da bezala xe, hementxe, zubi igaroko dugu, eta bide ontatixa, pasako ga, bai? Hemen xe ingo dugu bidea. Hemen hasieran kontinuo grababitzu, bale? Ez galtzeko inoz. Ata negozio, emeste bastar, polit. Venga, hemendik aurra zeituko du. Hementxe gatozgu, erreka kontra etorriko gea, hementxe San Martingo auzoneko, leheno kanpo futboletan, ez autu noni kanpo futbola. Pentsa hori zer da honein da, zinea eta dana da. Bale, orduan, erreka kontra hortantxe gatoz hortio, gugin behar deuna da hortik gora io. Orduan, hemen bide kontra hontatik jungo ga. Zubik eta ezer gurutza hobe, erreka kontra hontan egingo du, bai? Orduan, hor aurrea jarraitiko du. Bale? Hementxe aurrea, bide gurutza hartu arte, bai? Venga, bazen hartu arte. Hementxe, hortxe auzune uzten nahi geha, eta hemen, horria pixu etxeek eta hori denak horregatu di, bale? Orduan, hementxe atatzen nahi geha, eta horra aurre esiago, pixka bat aurre esiago, hantxe bukeran ikusten den hartan ezkerre hartuko dugu gora, eta aldata serio jarriko zaio, bai? Venga, ba.
Bueno, eta aten izan zela, hemengo bideguru untzonten ja, gauzak serio jartzen hasiko dira. Wikilo beti bezala tontotzen nahi zat, eta gizargati baina, batzutan galdu itxendo seinalea. Atango basarrik, pena, irakurri ez ditzen. Orduan, Atxurbia 5 kilometro, dioko itibora. Atxurbia jotzeko aldapa serioa. Orduan, bega, gaur kontan aldapa desiente tokantza dita. Hala, guazen bagora. Eroitako etxea, pena, hola eroiten utzitako etxeak. Baina, zein mantenduok, diru gaintzen honen. Hala. Hemen metro gutxin altura asko hartza. Bista politiak. Atango domoa. Hoi dana. Naukalakazen, Egu gaur, aldapa jarra dago gara. Hala, beti bezala, bale? Pixkanak agora, venga. Bueno, ikusi zazu hemen zein metro gutxitan ze altura hartzen dan. Ben hasieran jende pixea ikatzeko desenteko altura aldapa dago. Nahiko kaineritua da, tramo hasierako. Hasierako kilometro eta erdi horago bat. Baina bidazazu ze bista politiaren. Ja indago edi eta euski apurre gindaia dana, nola daun berde inda dana. Eta ingurun maila honi danai, hemen zehar honi danai, gehitzen zaio otamotz. Otamotzeko zeharra izen behar daudana. Hola zautzen da. Eta, boixe, otamotzeko zehar. Baserrik eta ordare batzuk bera, mestatzuk hor aurreago dara. Ikusten jungo ba. Venga ba, guazen gora. Eta aldapa nola daun, beti bezala. Lasei hartu. Pauso mantxotu, disfruta egin behar dugu. Baztarrak ikusiz. Disfrutau, leku gezautu. Guztua bintzat, ez itotzen ibili. Venga ba, hala, guazen aurre. Bueno, hemen txegatoz, esan hauxerala gaur ingo itun ibilbiden 3 aldapa nagusi ongo di. Lehenengo hauxera, hasi eta beladaren kilometro terdi bat hortxe arte. Horre bidegurutza daun arte, hortxe. Haize hostia hau, mikrofonokin. Gero ikusi zazue, gainez gain jungo gea, hor pare hortarte. Hortxe urrutin dago muskiko antenea. Hortik behera jetxiko gagu. Horro egin behar dago. Hemetik goiztik buelta guztia. Han gaina itatio. Eta hemengo antena hortatik goiti behera jetxiko gagu sangrauri. Eta gero, erreka kontra daun herribiden, bueltan etorriko ga. Ben pareko hau atango domoa da. Sarrera hor dauke, gentil baratza hortxe dago. Eta ben fijau zaitezte, atango ezaguarretako bat. Hoidana artea da. Esan duzun, ataune galde hortatik, euski jotzen don aldetik, artea daukela dana. Ez pagoa eta ez erroi dana artea da. Danen gaina, mendiasi eta, ergone eta aurreño. Laiotza ez, euteran daun alderdi hoidana, zea da, artea da, bale? Kotxe datoz gehatu ingoet. Bizi ez erdan, mentxe neola kontutan,
nire izin izan dean launi goben ametxe topo de kotxe mogoiti bera. Bizik, bueno, bana, oiten dio, bakoitze bebide hartzen dut, eta nila ez nahi, hemen hata honen bizita hola baina. Laun hona, betiko launek, betiako izan dut juguen launek. Edo zerrezka eta bakigela emango dian, oiteko bat. Hortxe, guepiki ondie. Hala, bueno, hemen txe, bale, aldapatxo, lehenengo aldapatxo ja bukatzen nahi hemen. Hortxe ja, aldapea bukatu ingoek, orduan, bide gurutzea kutsiko izuet, eta no aldea junga. Hala ega. Bueno, hemen txe, mendi gatoz, lehenengo aldapea hemen txe bukatzea, bale? Hortik amuinengo baseare juten da, bai? Gu hemen jarretxiko du, bai? Hormigoizko bideo ontatik. Bale? Orduan, venga, aurrea ba. Bueno. Venga, hartza, beran utziko dugu, aldarra taldea jungo bain. Beti harta dio eta domo hoi paren deula. Gaur, edi harrapago ziak, segurazki. Bueno, zengo zoba. Etxin ez de ustaltzen ez de pauna. Venga, reite aldapatxo hemen, bale? Hortik urkila aldea iotzeko bidea. Venga, gozen gora. Bueno, ibili bergean tontorra ibili da nao. Eta hementxe ikusten nahi naiz, bueno, gu hortik gatoz, aldapa gora. Hemen tramontan ja pixa lauagoa da, horre pixat. Urruna igo behar dugu. Hortxe ikusten da. Teilatu honen kontra, hori da dorrontxo gaine. Urruna igo behar dugu pixat eskubiago daun atxurri. Hoixe izango da urrungo tontor potentea. Eta urrungo igo behar duena behiz, han atzeko bizkarrue da. Aitxu. Lizarra be Sangrorioko gazten txabolatik gora, aitxu, huixe da, urrungot. Orduan gehatzen zaio, bat pasatu dugu, atxurri jotzea tokatzen zaio hemen horratzen dauna, eta gero atzeneko aitxu. Eta gero hangainez gain, izozko, aretza, eta gero etorriko geha zuilo aldea. Eta zuilotik etxiko geha, horko muskiko antenaino. Eta antenati bera, iturritzako kibitati bera, Sangrori gauzu etorriko gara, eta erreka kontra herribide dio, San Martina bize bueltako gara, bale? Baina, bueno, ondik bide asko gatzen zaio. Bale? Hemen ikusten zuen pixat lauagoa da, errexagoa da, omen nuen dio. Eta, boix, hemen di pixat esetxo batzuk egiten jarraituko dugu aurreaka. Eta, jakutsiko zut. Bide, hemen dago, aldarreta. Nekazal turismoa edo. Nik ez dut nuen lehenengotakoa. Pentsatzat jarraituko dola, ez dakit. Pentsatzat zeitzen dola. Gu eskolan garen garaien da, ontxe 45 urte inditut, pentsa bazte honetan inditut. Ja bat zeukien, orduan, ni ustez, hemen inguruko lehenengo gespazien izan, hau etxe gizentziola. Ogo eta maoz bat urte gutxinez eman goitze. Nekazal turismoan, antxe da baina, jarrita. Aldarreta. Aldarreta nekazal turismo. Nahi donantzat, behide hemen zar daugen. Mendie, lasaitxasune pakea, ze ingurune zoragarri dauzken. Guixi eto ronzo gaine. Lehenengo atxurri da horremen atzeko, eta gainez gain, puntxa harta daño. Lizarra behar etxi, eta gero haitxuio. Eta gainez gain, musiko antena ikusten dan hautzatakoa. Hoxe, mentxe, aldarreta nekazal turismoa, agroturismoa. Aldarreta. Eta nola anuntziatzen da, baina. Baina, bueno, guk aurrea jarraituko du, bai. Hortaz, bidegurutza daunen da, bidegurutza dauango urrengo basarri hartantxe. Antxe grabatuko edo bale? Venga. Bueno, gu horko bidorzatik gatoz, bai? Hau esan dizuet aldarreta agroturismoa da, hau? Han bidegurutzen utzi dugu.
Hemen besta bidegurutza da. Bueno, hau, mendiko pista bada, baina ez hartu. Hemen nik jarratu bat da, bale? Hemen dizi jarratu bat da. Hemen besta etxe bat dau, polizia. Horre laun ondia dizi da. Gu jarratuko du, hemen dizi bera. Bai? Vale, hemen dizi. Hemen dizi zeitu bat da. Ez dakit, ondo haitzen dan, zati... Harriñan esponja guzet ez da asko iziola iten. Utre gerra da biltzen ben. Uelain ondoti pasatuko hor besta baserera da, uelain. Mendik txakataka horreak moga, bai? Behitzen egin izen horre... Mendik bili bergen, hor inguru hortaino. Ergone justu txontxorroren arzpinda, tarteko txontxorroi. Oida amundako txontxorra. Atango bailaran justu erdi, domo onda altzaniko bailara horren ondan, amundako txontxorra. Urgila aldeaten da ergone bestaldetia. Hemen dixe jaituko da, bale? Hemen dik kurba inez, horra aurra etxago. Venga, hala. Beti bezala traka utziko izuet, bale? Venga. Bueno. Ebi edi hau gaur. Bueno, aterki hartu, tapaki hartu, eta... Horti segetazak, bale? Hemen dik, lain da beste aldakio eta beste baserreatu zerek. Gu gehimardi hau, hemen behize aldapa gora bitu. Atxurbi, Deixentego aldapea bilazuko bize hoen digora. Orduan, tipitapa hemen behize, akasuek lehen hau zaizuek kuadrila bat topo ina dela, behize etorri ega batzetik mototi. Bidea ikusteatzik azeta. Bentxe topo behize. Bueno. Eta nena dira guztu atenok. Betiko launek, Betiko launek zain marrazarek. Hala, bentxe, bale? Behize ya bidea ya pixat itxusitzen hasitzen azten dugu, bale? Venga ba, hala, guazen ba. Bueno, hemen bidegurutzea, hoi belartzari batea zigok. Guk hemen dik hor hartuko diho bai. Mentxe gora ingo diho. Menja, aldapatxo zeu, bale? Orduan, lasai hartu, patxaraz, presa egitzeok, hoi bai, hola gotan inbazue, goiz abitu. Gero apuro eta zibiltzeko. Ez abitu amarrotan goizen. Etxetia tatzen. Garaiz, moitu. Denboak inibiltzeko. Hale? Venga, bintxe bat, gora. Bueno, mene aldapatxen batzek, hemen pinu jontan. Aldapatxen batozek. Eta mene aldapazak. Baina, bueno. Beti bizela, bale? Lasai hartu. Presa egitzeok. Eta... bidea disfruta. Vale. Zaizu eta aretza aldea jumardeala, baina... Etzegiat. Ebi eta ziziak eta... igual besta alternatibat. Zeingo diat, igual motzago edo... Usiko dio. Vale. Bueno. Hala, ikusten ez aldapatxoa, Bueno, hoxe. Lasai hartu eta aurrea. Venga. Bueno, da bia ziziu, bai. Edi pixia da ziziu gordon. Opa, zaizea. Hoxe, bideo estatik aldapa dezenteziok, Atea gurutzau, eta hortik gaurra zeituko dio. Vale? Hemen, bidea itugenak ateik jartze egetzeok, eta jartze balinbatzeok, irikita iztxiten dala. Orduan, ganadu eta nola dotean irikitzen mazio bat, behize itxita utzi, bale? Bezala, putada bade, animali guzti galdu eta nahaz itxitu beza.
tenen baserrik eta baserritarra zaintzizkie bideok eta behaire, tia puta egitea jumarreina. Venga, hala, bazen horre. Bueno, kaixkartzen azizte gipa egualdia, baina bueno. Hor, ate parea, langa parea pasatuko zeto, bale? Hemen bide xur txikiontan zaituko dira horrea. Gaur iruzenteak gaitxu aldea eta ez dara jogaz. Ebi eta turmoia etorrela emateik eta miseri pasatzen ez dira, libarra gora. Orduan baikon ikusiko jat. Atxurbi atako neok. Dorrozo baina. Lizarra beha eta lizarra baina diko jata bas. Segun ze giro daun. Edo gora zeitu edo lauztiarrek aldea jetxe. Vale? Ez ziket, zer zan? Markauta garen hemen ez ziket. Txontxo horretan aizte asko daule iruzen zeiak, Zekat gero kamara getzara ituko da norgoren. Intxuspu, hainbestaldiz pasa huean puntea. Intxusputan berno. Behitzeta, argoniz, irumueta, eta txaigorri. Txaigorri bukaeran nan. Bueno, hori lizarrustiko itxuk. Vale, bide txurrontan txesaitxuko dio. Venga ba. Kaiten horri hemen. Bueno, mentxe zan, zigan da honda. Ni kontuatzeako gora hongo baina. Katia gorrez joan. Hala, men idexi urtsiki hontan zehituko dugu horre, bala? Antxe besta langatea ja bat. Hala ba. Bueno, men zan da bezala, bale? Ate pasatzen juzuenen behitea, garen bezala ze gutzi barra, bai? Orduan, iriki baina behitxu bide. Nire bixean nixeri pasatzen hasi ezte pa. Galdiko iztea zeo. Zia gaitxuko zaian kamaran. Eta, zikazte. Hala, estemos por grabación. Hala, zaitxu bide hau. Atea bintzet, pasao barra bazeok. Zuz. Venga, aurre zaitxuko de hau. Hala. Uexe de gatxurri, oan dik desente zeuk hau. Zebi haidik ordu ez zirengo molda barrean. Ue derrenzo baina, eta eran lizarra be. Hala, oazen aurrea. Behitu zazu, Ganadu banan pasatzeko, edo markatzeko, edo txia, zartako izango na. Ganadu botik eman nahi bat zaio, marka hori nahi badek, men buru errapauta jartzen dek. Men langak initxi, horti sartza behartu ganadu, eta banan, marka hau botikea, zerro jeman barra zaiok. Bueno, eta ez dugu bezala motozale gortzi goztek. Tia, kamara nahi txuko da meño. Ba, aldatzea, gorra txurbin. Atan. Gainera guztia. Bade, hemen mendia Elizarrustian da. Leitze bide hau. Mendie guztan zaio nahi. Maztu hemen aukerea. Dutze. Atxurri antxe pare-paren bipinu ditarte hortan ioarri ogora. Eta motozale pentsone jat
Han zeharka hola jutitxukula nun betx. Handik litzarra behaldea batako txuk. Pentsatzen jat. Hala, litzazoketa. Moztu ingo. Bueno, esan da ez dela moztu ingo bidea, bale? Atxurbia horreatako no, baina hortik gora eize bueltea, zo gaitxua eta iota jaretza eta izuzkoti pasauza, bidea zeok eta ez ingo jaz. Bueno, bidea dauken nabintza disfrutatzen jumar dio, bale? Hor, atango domoa, ikustezu, atango domoa, urkilago bidea, amunda hor, ergonekoa, bizar ustiatzen, zoratzen, alar, eta izkoaten gainen atzen, txindoki, ikustezu txindoki goine, zentxorra, hemen dimatei besta itxura daugela, baina horre behasein ordizitik puntxagoa ikuste goine, hemen diola ikusten nahi, eta hundio. Horre, horko lepo horta, bizkarrondo horta ilautakon, geho bueltan iotzen zaio gainetik. Alar da, gambok eta hor dana hor harrain da, hor zere danak. Eta domo hemen buelta, neharki ikusten dek hemen, aitzarteko eta bezkoat eta leku dotorek, Aurre konpate matia itxunean, atango domo hau, atango laurden badala, terrenoz. Este garritzu ondie degikarri, bospiletan da horrek isto leku zerek hor. Hemen asko zeok, ustezu, baina, oire, polite lekue. Hemen arbola botatako leku zerek, hemen aize jotzeik, babesik etzeok. Hortaz, gaurko eunen aizeekin derikin, bueno, igual ez egun nira proposuna. Bueno, hala, paseitu atein, estirau leku ezan zutu, hala, ega ba. Bueno, hemen etoze, bale, bidezia hontan, hemen goratuko dio, bai? Ez hartuko, ez bidezik txikeo eta bideo idez, bale? Hemendik, ez etxo batzuk gainez, jungo eztek, honen paralela. Horrea gore ide bar diau, baina hemen diogunez. Igual lakasten aire gordon. Pena. Agua de mayo. Baina, hostia, ya. Fíjate igual de una balitza. Urrun hasikoik eta aguantatzeko ez tala izango ez. Leku politek, Ataun ez ezke bastarra politek. Euskalo noaino juten gaizteken da. Ze bailara politek. Hala, venga, guazen gora. Bueno, hementxak etozek berez pixtan buelta hundiez egin barra, baina, bueno. Kasi hemen dixek moztu ingo diau, idea. Hendi horrea tabar diau, azik pixat laburtuko diau. Eta tipi tapa, total orkoiko pista horta jomar diau. Entxezo pistea eta motozale harrapa emezia guen diet, zigator ratasko eta zardaren. Ia behaien konversazio baitzituk. Hala. Bidetxo hau xaurratu ja, bale? Hora, hain ezkarra hartu gehiago. Bueno.
hemen zeiltze danak, motozale horik iritza hemengo dienik, galduta zeiltzek sobrare, bideak ezin bila biziltzek. Dozenatetik gora zeiltzek. Hemen ematea harrapatzen mezie guardago. Vale, bueno, hemen etorri daizte, vale? Bideoi ez dia hartu behar. Bideoire ez dia hartuko. Ingo diau, hemengo bide txurra hauxe pasako diau. Hosti guzti, bera nun beti. Vale, bide txurra hauxe pasako diau, hemen. Ostra, oinezkontako prepautazioak. Oinezkontako, hemen ikustazio bidezka hau. Eta venga, hauxe dek ja, haitxuko igoerea. Hemen ja, bromai geteok. Así que, tipi-tapa. Tipi-tapa. Me jugo estek. Pista hortatik betzia, no jutuna. Etxurbi aldea junge goi. Baina guk, langoi pasau diau. Eta hortik gora. Indixe, gora. Haudek, bigarren aldapa serio, así que pazientzikin hartu eta lasai, vale? Venga, tipitapa. Tarteka gehatuz gungo nauk, arnaz hartuz. Bueno, horti beheti gatoz. Hanbeko hartan, bi pinu ditzarten pasabar genuen. Pasatu deu. Eta bestea dago, mentxe. Horko bizua etxe hori dira gaine. Zait ikusten nien. Kamara merke honekin. Hale, orduan, bueno, aldapatxoa da omen. Orduan, pazientzikin hartu, lehartu be, bale? Lasai, tipi-tapa, disfruto biztataz, eta lehaztu be, aurrea. Ega, ni hemen abitan. Hemen motozalek, mora eta bera ibili dituk. Txikitzen, egizan ez ezautzen gaina, patinen gora, bera, hemen bera jatxituk. Dozenato izango txas. Hala, venga, pasen. Bueno, a ver, moldatzen egin ondo grabatzeko. Ben, haizea beste egiteok eta. Bueno, bamentxe gerek, atxurbin, ha? Zendetua. Zarte gone, humedadea. Hola, joder. Haizea. Bueno, aldean bezala graber, atxurbiko baina euxedek. Hora izal, da hori da nago razen. Hemen atau, lazkao, gordizi, behasain, atau otomo. Atau otomo eta txindokian azen. Zia, kamaroni apresiatzen jo. Anpuitia arribeit, urrutia. Ez, ue zearek, artxueta. Samielo antenak, anatzen beriain ikusten, nik ikusten dira garrik. Zia, kamaronek apresiatzen. Amunda, hor beran. Eta hor muski, eta hor dana gozterek. Bizarrusti. Han, zia, ikusten da, txai gorri. Zelata muño. Irumu bata. Hortzerek bentaxar da argoniz. Hor berno golepoa. Intxuzpu. Eta hemen behiz. Hoi... Etzea gatako.
aretza eta antxezio garetza. Hau izozko, haitxuko igoreadek, antartzen izozko, aretza anazen. Nire ideaban handi gaurrea jutea, baina igual kaskarran txiko zeok eta jende egin kontutan gatu nok eta igual moztu ingoia bide. Zati bain inbardiat, hemen dio, hoxe, tinuri idazten daleko, dorronzo gainerek. Hortik belastari horren gainetik, Lizarra behar jungo goizek. Lizarra betxok, San Glorioko gazten txabolea, bueno, gazte garai baten izen dako, hortaz, vale? Leku politxek, Venga, seikingo dio, vale? Oain inbardi hau. Jesus, Maria. Baila honen bestalde bat egite, vale? Eta hor kontaktik jungo iso. Venga, hortixe. Bon, eta hemen bestaldea pasatuko ditzek, bai? Azarki txikitu be, eikia lortzen diaten. Giro atzea, Narra. Giro kaskarra zeok. Egon, azarkitxoak. Zerti, zemarre. Zuetek nahikoa, Gogo eugizkio nahikoa, Ze bastak politzek, Aitzea, hemen, horixe txarrena. Anatzen aizkorrik eta ez jugu zen laino pentzerek eta, baina leku politxe jugo, Zindokire dotore, lastine egualdi. Bastar politia nola etxuken, graba inezuen, ikusten jutu horrera egin. Lizarruztian aurren, hartan gotan, tomo hamen paren. Zaldatzen txindoki. Etxigarate. Nazional bata hortxe zigo. Menditxo aztetik hortxe zigo. Zeate. Bertako zeate. Uri garri txintzuan, etxegaratetik etxegaratetik aldatzea, baina ni bertako izalgo idaitxutazu bat. Etxeatekok. Etxeatekok bat kaltzea, etxeatea. Uri pixarra erekin zegi, baina. Bale, eta nire ure guain hor haitxu egigo, ez? Bueno, kusiko diat. Hortik luza bezkeo, beste bi iruat ordu igual luza den teia bidea eta Zika da, den baztemuz nahi. Hala, mentxe zaituko dio, bale? Disfrutaz. Hor aurren dorronzo gaineko txontxorrea jungo aizen. Horideak utxik bizu. Ega. Geu, Trikuarriat. Urrezulko armurea. Izenare bai, goi kuriosoa. Trikuarria. Historia horreko hilobia. Urrezulko armurea. Kurioso, Zeuntxor txikia besteik ezek, Ea zazua. Abelarrak eta... Gainea, bazirutik, erdia eronea. Bate matio korritzen mentzioan hemen igual erregek eta holako jendea hilobi daute egon goituala. Eta danak irik ino mentzizio. Ja, danak. Total degela, lehenako jenden hilobi dituk. Trikuarri dituk, jende lurperatzen zen. Eta gaina behin da berrera bilik. Zerreka ez ez. Baina, bueno, aurro nuen belarra ez egin. Ganado ibiliko hemen gainen da listo.
Ze biztaren, atxurri kontan. Hau, San Martinan lengatzen, ani San Martinanetik utxi gone bilita, eta baina, leku politiek, alde guztan leku politiek, Hoeratu gero gurea bagarrik politia dala pentsatzea, baina pixa moitu eta bastarra politia zerek. Hautza jun, honea etorri, oso leku politiek. Leku zoragarria dago. Zeristak. Leku jarra. Ba, hemen txesuetxuko dugu, hortxe, pinuri edan hortan, dorrontxo gaine degoi, txontxo horroi, eta horrein egungo goiztek. Hemen bidetxu horrein da zeo jende egin da, hemen txegarretxuko dugu, hala. Hemen behit jartik, atxurbiko zista. Etxia, zerdan zista. Hemen behitxu barra, atxurbiko zista, hemen biden. Etxia, zerdan. Bueno, ikusko dugu, gara etxen behitxuko. Hala, lehena ikusi zion motozalek, ozteiltzek, ezin pasauik, haitxu ezin nio. Venga, zaitxu mate horreño, vale? Hoxe dek dorrozo gaine. Bueno, zementxe gerek dorrozo gainen, 775 metro, ez di jartzen hola txontxorra markatzen don ze egetzeok, unoko harri, gobadarri mugarri ez dela zegoen. Gero izango egiba, dorrozo gaine, 775 metro. Hantxe atxurbi utzi hau, hemendik etorri gaiztek, eta hain seitzuko diau hementxe bize, vale? Langa honen kontrakontratio, bizarra behatako gaiztek. Eta zia, ahí 8 zena. Ardin, zintzarri hotxarek, jodas. Nizo hostiote banda hor. Hartaldeatzelek. Hartaldeatzelek. Vale, esan dagoa, mentxe. Pinu bero eta bai normala, dena izte jokoi. Hostias. Baina pinu, atzen egurzutan gaitze jotazteilek eta zurra eta xamazteilek. Etzegeat, haitxu joko dean. Daun giro egin da. Kontutan da luza bintzea gaina eta da igual. Motozale gorra zinen. Patinatzen. Zia, naparrago nungo dien horik. Hala, mentxe zeituko jo, bai? Ez, hartaldea hortzeok, baina hor, behorrak, o behi ez igoztek. Behizei elatza. Men ez egik usten, baina kamara honekin segurazki ez egik usiko. Baina bai, handiz, zozek hilaran. Zaila gaina, hostia. Behi asko zegoar. Hala, bazen arra. Pista politiek, tantan emarzuk behar. Honestatzen. Garri kamara honekin zeru ikutik genen galduitek. Hango itik etorri eztek zeharrik zehar, hauna? Hau izargo terreno izango txuk segurazki. Uste diat. Izaldala. Horre, Zike, zeinen hori geno atrebitzen zatea ondo kokatzen zike, da urretxuo zein zengo gena aurrekoaik. Piztonan kasartzea etxeko no baino. Zike, nago bukatzen.
zera igual izan hemen zehama berdik zera igual mutilo, gabidi eta natzeko urratxu bueno, emate pixia eta tartzen nahi dola ganado latza utzi hau, hostihok behorra, behi, danet izi gogor latza zegor ganado teie hau xerek atxurbiko gaine txontxorra atxurbiko gaine hoxe markauko diago itzilokeako eta zeitxingo diago vale. Bueno, listarra be, uste gatxurri izan dela aurreko bideon bukaran. Ez de gatxurri, listarra be. Gatxurri de gue antxe goran utzi dio, vale? Eta bain, mugati honea, hau de gata hon, hau izal izango. Oin marrionaek, horti zeitu baino. Hemengo lan hauntatio, hungo estek. Hunde igareko estek, vale? Hortio zeitu behar dio. Horrea zeitu behar diaguk. Vale? Horreño, jungo estek. Gero hortik aurre ikusiko dira zeitzen jo. Vale? Horren, lehena ikusi zuten beharra, guen jortzere pareat. Axari Trail. Bueno. Baterik bukau zaiuk. Kiston kontulari, no? Kilometro etetxeko ordu bete zamat. Horre gora eta ez, bale? Atxurbia. Hor goran. Hain gaine, dorronzo gaine. Dorronzo gainetik, hauxedek lizarrabeko txontxorra. Bale? Eta gu guain horrea jetxiko gaiztek. Bale? Men izalgo terrenotan gerek. Meningo diago, mendio pasau, eta hemen behera etorri. Bale? Venga ba. Horre txegarat ez beran. Kaniona hotxa eran aitze jugemen. Eta baina batek garbituta da nahi nola. Igual txontxo, ebilaka txontxoi buko de bintzat. Xari Trail. Venga, hortio, hemen dije zaituko dira gauza. Bueno, eta esan da bezala, hortzi utzi hau, atea, hortik izal aldea juten dek. Gu hemen ditorreko baiztek. Eta horko ideaban geho hortik goratatzea. Hoide gaitxuko gaine. Baina luzta bintzaiak jendekin kontutan da espaldi homenean laun batekin da kontutan eneok. Igual dire baina argitxu baina pixate dana busti eta lokaztu ez eta hoi nahiko leku lokatzari eta txarrista leku edek. Orduan, Besta teningo jatoi. Hemen dik, beha, hor lauztierreka behera jetxiko eztek hemen dio bera. Eta sangre hori atako eztek. Eta, bueno, bide horik akutsiko izuet. Okorra Espainiak ez dizkiatein hortik ez nok pasatuen irein. Hortaz, hoixi ingo dio, bale? Venga ba, hala. Hautza jetxiko jau, jundik ez bidez edo zuzen, bale? Venga, erorte. Bueno, hortik gatoz, goiti bera jetxigea. Lehenengo planazan oizei jotzea, bale? Baina, bueno. Pixka luzatu intrator kontutan da bera jetxiko lauztierrekatik. Hemen dixe, bale? Hemen bidetxo bat daugeu. Hemen di pasatuko gara, pista. Kontuz, minik hartu behe, beti bezala. Vale. Hemen diguten gara, hortxe, sangreriko gaztek daukien txabola batea. Hemen dik hartuko dugu behera, bale? Hemen dik eskubia behera. Bai? Eta, hoxe ingo dugu. Hemen dik beruntz. Tipitapa, tipitapa. Eta hemen dik behera, bale? Venga ba, hendixe.
Hemen dixeia behera hartuko du. Bai, horre... Haitxu eta inguruko bideorik utzi ingo ditu. Utzi ingo ditu. Ja, naize gauzita. Kinue. Eta moka bat inezun bardiat. Vale? Hemen dibera baserrita dolatako ga. Eta baserrita jatzen genen jakutsiko izuet zein dien da bakoitze, bale? Jakin lauztierreka deitzen zaion arantxiki hau bailara osartuko gala, bale? Venga ba, hala, zeitxungo dagoen ja beraka dauke udana. Sangrorio gauzoa eta arte, bale? Venga. Behi, hemen Sangrorio eta Ergoneko bastarrak. Bueno, Ergone atzen gatea. Amunda, antxe pare-paren, hendi urkilo. Eta hoi da, GR-a, horti bide bat egin da, nahu Ergonetik buelte egin da dauna eta horko eskarrego etxeoitari gaineti pasatzen da bidea. Eta hemen gainen haitxu, izozko eta areta atzen. Tor muski. Horti gestego idea neugan hasi ira baino. Ba bueno, ala xe beharko ipa. Estela, asko luzauzaiak hitz eta pitzi bilinok eta bakik, dana txokitik. Guia bidezka ontatik, bale? Bide honek emango ziuk hor baserri eta iotzen dan errepidea inoatako ziuk. Eta pein errepidea atatago, lauztierrekako bidetio, bize, Sangrorioko hauzunea gatxiko aiztek. Eta... ba, hoxerek. Horko mendi asunto gila bukatu izkio. Vale, oan ja, baserri, getxek, hauzo, gehakutsiko izut. Venga ba. Bueno, mentxe... nola notatzen, baso betatek joenen makinarik nola zabaltzen dizkigen bideak, hau lehenau bide pista txikiatuan, baino kamionak eta ibilin, nola zabaltzen dizkien. Bueno, hemen ja baserrita eta inguratuko ez, bale? Hor. Aurre esagoia, pista hau ateatzen dek, hemen baserrita dihon bideta, bale? Asi que, ez ikatu holago pista itxusiat ikusi ezkio. Da ikusi, ze pasatzen arbola bota ezkio. Higadura erosioa, gertatzek. Kenditzen diok lurrei eusten ziogen indarrak, kenditzen zaio arbola botata eta bida gero ben. Zer pasatzek. Arbola espazio deusteko honi, ba. Oen baserri ostako gikatuta igual emoituk. Zero, tira. Hala, zeitu hori hau. Bueno. Ba, esan da bezala, mentxe getozek, pista hontan etorri ezte, bale? Haun, Lizarra betik, hemen dixe bera etorri ezte. Hala, bizikletan hemen zende. Bueno, goixe, ez zian moztu. Esan da bezala, hortiz etorri ezte, bale? Hemen di bera ingo jo, hemen ja, asfaltoa edo... bidea bukatu itek. Borda Gaztelu. Baserri hemen. Hau zaharra eroita eta hor berri sobrare indatuki. Vale, ba hemen dixe. Ja behera, hoezte hemen dizu azalda. Zerek hemen di bera. Bai. Hemen dia aurrea lasai bidetik etxiko eztek. Lauztierrekako Lausti izenego errekan goiti bera. Etxiko ezte gortxe bera milako idiota. Vale. Venga ba, mendixe beraka. Hemen behera gotala Zoazal baserri, Sorozabal. Ben, arbeldiko joxepakin da etorri izan hau hemen jo gehiota. Beti Zoazal, askotan egiten diau izena laburtzea, inerek Sorozabal. Ez leku politxen zeogen. Xagora baina behaldiko brillun zeok, mendi zoitze zerek kriston brillun. Zoazal, ala, gerozte. Joxe pata, joxe zanakin da. Ega. Brillo politxe zuke ingurunek,
Zerek zuaitzek oso politek. Kolore politekin. Zozago baserri, beho hilo ginda. Ja, pinu bikaino zerek hemen. Aitzei bai amerikanok, mira. Aitz amerikano hor atzetio, bultzaka. Honoko haudek, aitz amerikano. Baina bai pinu latza zerek hemen, nia. Gotxuk. Asko ez ere, baina. Ja, botatzeko muntzerek. Leku lasai, Hala, 6 jo baberaka, Venga. Hemen behiz, urretxu zeren zaiona, Urrutxu gu beti. Ni bueno. Oye, vas a relajar, Rendir de agua, hostia. Latza, hala, zanahoria handi honekin. Urretxu. Urretxu. Hala. Espaldi pasau en honi leku atakia. Espaldi. Pena, ataunen bertago leku eta hoxe, ez bizki hau ezautzen. Penaek. Hala ba, venga, bazen horra. Poste hori behira initean. Zeba, telefonikako posteko zerdien. Movistar. Zeba, fibra. Egurre matei. Huekoak, burnizko ituk. Zerek, egurri txurea eman da bezala. Movistarreko etiketa bezala zuki, zikepa. Ara. Ui. Xe. Ui. Que protagonista nahi di bayan. Ezpa. Etzopa. Ez da remateri. Tia finan. Hor behiu bio. Kartelagin da jarreta zerek eta. Espaldi pasau bai. Tira zardan. Baserri edo beroztik indago etxe mato, ez zaude kartelik. A ver, nire txuletatxoa. Aula Zoroiturri o Anu Zoroiturri, ez zara, no? Zer kartelik hemen. Tira. Bueno, hemen lasaitasunen nahi donantzat. Bazeok.
Hoxe baitzeo dela, ostra. Vale. Seitu medio, vale? Aurre egan, lasai. Goiti bera, hortixe, Seitu medio, vale? Venga, ba. Bueno. Eta espaldi ez dio, baiten ika, Nik beti izango diat. Eta egin eskea balima izentzuten diana, beti izango inat. Nei kalen ikusten madian, mesedez, eskartuko ninake, ike ingo baina. Zeti nik ez paizeuken atuitura neska ika iten. Noka o noketan itxa. Noka eta toka ditun, berez. Noketan. Ingo bai, eskartuko ninake. Mentzion usai. Hau den gara usai, nioneke. Usai mena gutxi zeukenat, eta usai txutxen ninat. Zoragarri zen natura. Bazeuken koloreat, indarren zetorren. Ana, bultza gabetik gora. Ostia. Epa. Aitzeke. Zerregan. Aitze. Hartako aitze gaine. Bueno. Pozen matei. Pagoare bai. Pagoa indarren da aitze ondon. Bueno. Aspaldi pasau benean, Esaten ninena, eskartuko ninake, Ikuste madian, makumezkoa baiz, eian ika, bale? Eskartuko ninat. Zati lehen hau gaur honen, esan lehen bila bitin binauna, baina lehen hau, 100 botasunen ibiltzen zinen, jendek. Gue gurasok, iketan ibiltzitunan. Nik bazeuzken ate, ja bik faltaitun, osabaizebak, gaztetan alkarri ikien zineten. Eta gero nobiotan zukaitia pasaitunan. Eta gauzak, ondoko etxekok. Tia Enriqueta, tia Blanquita. Bueno, hoxe, bale? Behin baino gehiago esan dizuet. Hau gehien bat zeukeat nik analau, gure inguruko baztar eta altxor politiok ezautzeko. Izan da, bezala, pena ematen zian, jende ez ezautzea hok, nahi, penagarri, Zan nahi, eta neon inatxone, igual simple alde hortatik, baina hain baztar politiek zeuzken hau hemen, pena ematen zian, jende ez ezautza. Eta batipat, jende asko esan zian, zetago ez ditu gehiten, nahi, eitzek motzago bideo, 2 minutuko, jende arraxako, bestela ez zizkik ikusten. Ja, baina helburu ez zein dek, bideo azkar bat ikusi eta jazta, gero ez zein, ez, nik ez zinen nahi. Nire dinat ikusi, disfrutau, eta gero erregin behar baden, traka jetxi, bideo beha lasa ikusi, eta hain. Ordu, minutoko bideo batekin nik, bai, Instagramen da jende jarte iztiken musikita horrekin tintan, guaikeri hori ez izina bilatzen. Aparte ez zegoena, nire egoi dana montaje egiten, baina ez nire funtxe ez denoi. Nire dinako, jendek disfrutazan, disfrutazala. Eta bestalde, besta batzuk zeuden, behien egoera fiziko gatik, edo ezin duelako egin, esaten zik, guztua ebiltzen hau ikusten eire bideok.
ikusi bakarrik. Nilak etzeukaten jutei, ba, bueno, kamare jarri martxan da, ikusi. Orduan ba. Ba, hoxe. Batzutan txapaxa marranok. Baina, boixe, nik nahi diatenarek jendek disfrutau zala inguru neotekin. Ez dut itzala, urrutia junbezuzki hau, leku odanak. Olako leku politiek ederrek. Eta ez dut nahizkikenak, ba, bueno, ba, hortxe zeukat, nire kanala hortxe zeok. Ez nauni abeaztuko, ez dina famoso nahi, ez zeukena diruz jarrita monetizauta edo ez zeukena dein da. Ez que bestela anuntzio sartzeitun, eta xentimo mato idazteko. Zati ostati bizitxugena eunda gamila jarraitza joki barezi, eta nik hau ez diatortakoin. Aparte euskeraz dala, eta euskal merkatu txiki ere, nik nire ofizioa zeugan, nire lana zeugat, horrekin nahikoa diat. Hau itzen diat, gustatzen zaialago inguruneok eta zuei nahi zutelako gaiakutsi. Hortaz ba. Aukera hau bat zabaldu, jendeak ikusi izan, da gaina euskera zituk eta zekiat, euskaldun guztik euki bat horre hartxiki bat euki bat gendoak, bakoitze bere aletxoa intzan euskeran aldea. Ba batek ba zukadego errezetatxo egiten, o ez datek etxeko truko egiten. Edo alfombra nola garbitu, o etzekiat, edo surfeko tablak nola etzekiat. Baina, ni usteat, zaldun guzti bat zeukeula onoko obligazio bato. Gaur honen gainea, era digital hontan konpetitzea zaile daun hontan, nik uste indarko genduakela danok zezar. Orduan ba, bueno, nire aletxoa hauxedek, inguruneko, ni bizinogen inguruneko ibilbideok, ni etxarriaren azen bizinok, atangoaneok, baina. Eta, bueno, ba, ez hau ziaten inguruneko ibilbide txo bihotziziat, politxe diena iruditzen zaiak, eta boixe, danon artean egin pixkanaka. Hala, gizton txapea zaztuzu. Hala, hor pixate aurra esago, zeitu bideo grabatzen, bale? Hemen tramontan etzeko zara. Hala. Bueno, ontxe abuelo zegoiotan histori bat aliauzeiak, edadea hartzen guatzen einen zaurrare. Kuadriagoa badiat, txikitatik eta etxen Land Roverra eta ezautuik eta zaharra eta olata. Behin ingen doan gaur ibili gaiztengen leku itatik buelta bat. Boa, txikitza, agi. Ingen doan kurba hartzen hasi tope eta errueda daltza bintzean da aziztean buelta galoko. Eta gaurruna apoio zuen emeitzen lurren, klonk! Bapaten resistentzia eta puska ginoan. Hementxe bagetu zean behizea ja, aurrego trazio magarriko, no, horretzen da. Klank, transmisioa, jotaz. Zea, azpiko zoru, klank, nalago ditut, isil duinen da. Oigo la hostia! Konpondu atzea bida bendon da, gonen transmisio puzkia gehatuta. En fin, hau kargaleku, Hemen, zerbait sartu bartzan, kamiona botatzeaga, hemen montau, eskagorea zala, o tratore ezkiela, o ganadu egiotzeko zala, o kargaera. Hala, bueno, piste utzi di hau, hor miruzkoa, deixente hauzita ze baina, hor. Karo, egote itxuk, ura asko egote maldatxu ere gozo, urege iadura asko eukitzeik. Azpie jaten juten de, gordun, hormigoiak egiten dik, asentue, kentzen juten zeion eran, pizzaten juten de alderdi harta, orduan, ba, hola golekutan, astu asko egotek, oinana konpotzen. Ja, dauzti erreka.
hau xedek lauzti erreka. Eta hemen txeia urrungo basarrik. Hemen Movistarreko poste ikusten zeitzea. Zia, zardan hau. Hemen interneta hola otezi joko, eskiatzik, ja? Fibra, baina nola kable igozek ikusten da. Hala, venga, zeitzen goia goiti bera, hala. Bueno, antxe, lauztiturrita berri pasatu dugu. Ja, akorda horren zitzen egiten. Zoanik, bidea ure etxeo. Ja? Ze etxepuskak, Ze etxepuskak. Ostia. Haze katxarrok. Lastimo, mantentze egetzeok. Txok, mantentze egetzeok. Zema dirutza berdeko da nama. Mantentzeko. Lauztiturrita, ego, lauztiturrita. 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 Garria. Ze basarri puskak, Latzak. Hau, mengoadek. Zigat, arbeldiko joxipa ezoten orkoa gaina. Bai, orko ustia dala. Txontakoa. Lauztiturrita. Lauzti degarrekea, hemen dijona. Lauzti iturrita. Honi gintzo, akorda behit moten. Hemen bai, lauztiturrita goiku ilugeta opai, baina... Honula ez? Lauztiturrita, hala, hoi. Hemengo seme egin dagoa. Izen bai. Bian nahi baituk hemen. Behiteie. Hemen lauztiturrita. Berri, izan lauztiturrita berri, Txalatzan, Hala ba, hementxe zeitzen dio. Ne txikitzako, besta horretzapen batzuk behize bizituz. Hala, bazen barra. Bueno, hementxe zeitzen dio, lauztierrak behera. Lauztiturrit jarrutzi hau, etxe berri indazeukina, berezko baserri eta behitei hor. Hemen teletxe eta zerek, ja. Hemen telerdi ustea da laio korrespondean, eta teletxe. Eta hemen txezeok, desbiderak eta bat. Zan izot? Horre txetxoa politia, Ziga, prefabrikatu ite bat ezotean, baina bueno. Hemen digora juten dek, muskia. Aurreko bideo batzuk gatin da hor muski, olianga, tola itxeza, muskiko antena penesa ditut. Hemen diotatzeaiz, Lauztiturrita eta Sangroria dihon pistea, haudek, hemen di hartu bat zuen muskia junei bat zuen. Bai muskia, hemen di gora junda lehenengo desbiderak eta hundi ezkerrea, muskia etatzen zeate. Teskubia juten bat zeate, edo palata edo aretza. Vale, hortik gora junda, baina eta oterren batzuk behartik hor ja, hemen ondo zeo, baina gero ja txartu itxek. Vale, hortik muskia. Muskia arte junleik ekotxe normalakin. Hemen txikitago leku gezautuz behitzea. Telei. Hau etxe berri edek. Nahi guzik ze hogei urte. Ez izkigeoko hogei urte. Honek sarrera batzuk, nola? Hoi kenduta zeukek. Hemen azukan hemen aldapa bezala hola inda. Hemen digo gora sarrera gambara juteko bezala. Kurioso azukan. Zia, inor ez da bizi hemen, no? Teletxe berri. Teletxe berri, gau. Zau telazki. Ez telazki, ez. Teletxe.
Ui. Mene kuadriago jat, launa. Haure etxea, ikera harri ez, ondie. Zurrizan etxe puzkea. Ondie etxea, metro kontatzen hasi ezkeo. Kriston piloa. Gaudek, teletxe. Teletxe. Metro dauzken atzeare, zeharrezko piloa. Hala ba, zeitxo gehiago, hemen ja aurki ailatu bizte, bida hortxe kafetxo atazteko lekue. Leku politi, lasai. Hala ba, venga, guazen. Hortxe ja Laustiberri zereketa. Hala. Oke batzuk epatxarea. Bueno, hemen guaztepa, nintxe seitzen dio. Behera, seitzit. Laustiarreka hontan. Lausti digizen harrekak, Laustiarreka hortiztarrak. Hortak Laustiberri. Mira, txarri miseik, hemen kotxea dago motila. Eta hemen iturri batoan, lehen hau, ustalure edo. Zonatzen ziak, ure zala hemen, beheran, behekon izango. Behekon izango. Haudek Laustiberri. Hortxe izango egiturria. Hauxetek Laustiberri, guztuza? Laustiberri, hortze honaino esantik. Txarren bizie baina. Venga, seitungo ja horreino. Hemen txezoan, korra Espanio giturria. Ustalure edo. Zeukean alena hau baino. Ez zigat hortan, no? Zigat hau Laustiako, zein da? Zena, etxo mantentzea zezailean. Laustigarakoa, Laustiako, Laustigarako. Ez iken jau moztea izena. Laustiako, Laustigarako. Eta hemen txezeok besta baserri batzu da juteko bezbidire, eta horrea besta amaten humarkia ez da dioain jute manoke asko luzauko zaila baina. Hortaz egingo diau hartuko diat zein dien hemen. Atako izkiat, meni no jute ditu. Igartza garate berri, itzate berri, igartzate, itzate, eta arratine. Hiru itxek. Itzate berri, itzate eta arratine. Igartzate, itzate. Guk ata honen itzate, itzate berri, igartza garate berri. Vale, venga, pozo ingo dugu. Hala. Hemen zartzeko piku, piku ondoa, zerrega. Patate ere bai, baina piku ondo izan, bai. Guru etorzen izaiak zea, oin urte atzuk mozorrotu nintzen etxarrin patxi errementaritaz. Nintzen patxi errementaritaz karro harinean da, karron bartun ingudea eta zu eta danan egon jarreta. Eta hene mazte eta bi alabak ituan hiru etxai txikik. Asut, zart eta gatz. Eta zeneko piku ondoa jutuan da. Antxinian adartxo bat zutik goten zanat. Hau erreino noin urteatzuk. Oen behaz dotore dan. Laustiazpi. Laustiazpiko. Zapatatea. Zaitxugak, curioso.
Nerreba, bai. Hangoiko etxe huetzia nola dan, arren goiti gire gein da, bideoa ikusten batzue, erronetik abitzen diatena, praixonetik eta urkilatik eta bueltan ibiltzen ogela, gero handik bueltan. Handik atatzen dek, mendi urkuloa. Mendi urkuloa atatzen gandia. Preparazio nahi txukotxen. Oli daldatzen nahi txukotxuk. Azpiazpi gira. Karazpaneok. Azpiazpikoa bai. Azpiazpi. Hala, hor txeia sangrorioa jagatzen egiztek. Amunda, hantxe, Nain genien. Txaka. Hala, venga. Bueno, eta hemen txegoazagia, gauztierre gauzten, eta oia sangrorio gauzoadek. Oia sangrorioek. Orduan, jende geixo ikusiko jogi. Mentxe goran bizek pelotari atene. Huendala gutxi debuto dona atango. Mentxe gainen ez diat kamara gineak gutxiko gana. Hai? Deskuidazko ikusi nuen. Ziareak gutxiko. Segundan zeo baina. Binot. Hala, hemen txe sangrore auzonea ja, hala? Hemen zuek kokatzeko grabatzen dutziko ja. Mitx. Hala, hemen azteok eta mozti nuen ja. Bueno, ba, hortixek etorri eztek, bale? Hortixek etorri eztek Lauztiarrekatik, bale? Hortxe de garrapidea, hortik San Martin da Lazkaua eta hemendik Ergone eta Etxarria dihona, bale? Baina hortik ez dira egingo guk. Egingo diagor, hemen ditxagun ezek. Eta Barandiaren museoa ikuskoia, hemen atango domoa eta bazkezue zenbait sara ibilbidea, Ergone hartzekoa. Haude gortio, hortik etxe horre maztarretio, utentzate. Ergone, sartia gune datzue, vale? Hemen zeok desbidereak eta zabartu gara, baitaren, vale? Hemen ezkarra hartuko jau. Hortio inbat diola hartuko jau. Esango jau, ezkarra hartuko diola. Vale? Gentilien da arretazio argazki geratatzen, vale? Hauei argazki geratatzen, segundo. Hemen txe Jose Miguel Barandiaren museo. Uste zua? Barandiaren museo. Gaur fiazza ordute egibitzen, oantxe behitiko jo. Hemen tarteka egiten dizkie aietak emeretziako. Epa. Hala. Ba, jakintazuela hemen txe, Barandiaren museoa hoxe daula, irikitazio noaina. Ni grabatzen inguru honetan neska barrutik ataintzaz eta haien, Orduan, ba, hoxe, bale? Barandiaren museoa irikita dago. Barandiaren bizitza, bere onbarea, xer. Eta ekitaldi itesentik irterak, Lizarrustitik parketxe saren barrundau eta irterak egiteko koba bizitatzea, familiekin, umeekin, orduan,
oso politia, sartu zaizte, bilatu zaze interneten eta... Vale. Errota. Eta hemen dago errota zaharra eta martxan jartzen da. Hemen esan gentien etorrerakok udako ekitaldi egiten danen, komunen nahi zuen antzago, udako ekitaldi egiten danen martxan jartzen duela hau. Hala, itxoin, argazki gata baitut eta gehatin dut. Hala, hortxe utzi dugu, Barandiaran museo eta errotea, bale? Eta guain daukezue, bide xamur bat hemendik San Martinaino. Kilometro terdi hola gatuko da. No, 2 kilometro la, parea kilometro. Ordu erditxoan, lase. Bidea, errekan ondon, teharrik zer jungo zete. Zelabar, dorretxea. Zelai, izena guk zelabar, baino zelai, zain molezen berez, ofiziala. Zelabear uste dela. 16. mendekoa, 17. mendekoa uste dela. Latza, dorretxea, Dorretxe. Hementxe dago paseo bat oso goxoa. Hemen di San Martinaino, pixkan agatramo grabatzen jungonez, bai? Erreka ondon oso bidea txegina dauta. Hemen dago baratza bat. Bueno, zenbait hospital zegina bengo diena. Ikusgarri. Nola... Jo. Japonen zan beste jardin egiteko bat ematea. Batzak. Zona zaintza. Txukun, loi arte. Txarren zigureen. Hala, hoxe hementxe, bale? Venga, eakutxeko izan urrungo bidegurutzen mobalin badauka. Hementxe. Eune berri. Norretan bizi eta baina bikotak aztea bizi da bizi. Zik, poz ematen de holako gozak. Orduan, ikustezu hemen oize bidea txeginen gatozen. Hala. Besta bideoa badaugenik egin da ergonetik txuloa, urkila atatzen naizena. Gero bueltatu nintzen horko bideoztatik. Mendioren atzetik, txontxorronen atzetik, torri nintzen, hor bidegurutzen, hone hartu nona. Justu pasatzen naiz, hor gainetik. Hor gainetik bera. Elizan pareatatzen naiz. Orduan ba, bueno. Jarraitzen neuzuenak igual, mapatxo bat egiten mazue, jakingo zen indik noa juten den. Hala, bideo zezeitzea, bale? Venga. Hala, men. Urrugo bazarrek. Hau, uiko etxe, holako madek guztieta. Korrespondiak. Uiko etxe ustea bat, hau gomonzo zarro. Korrespondiak, hau uiko etxe handi, uiko etxe barria. Hau gomonzo zarra. Hala, zaitu goio. Eta hementxe zeuki hau Sara. Hoxe mio Barandiaran etxea. Sara jarri zion, zati, bueno, gerra garaien Sara etxen, Sara herria aldein zian iparralden, para Euskal Herrin. Eta buelta uzanen etxe hau. Existitzen zan, o beha bintzat hartu zian, da Sara izena jarri zion. Baina zia da, erdi museo edo nola dan.
ziat irikitzen den, ez duen irikitzen. Ez zian, nola den. Lehena ez nola, egurrezko sarrera guztu nola. Guk zeitingo dio, bale? Zien nola jarri museoa. Sara etxea JM Barandiaran. Goiko Etxegarria. Zian la Sara hau. Goiko etxe. Eta hau, etxetxo. Hau dek etxetxo. Korrespane. Hala, guk bidez zeituko dio. Hala? Beti guaztek paralelo, San Gregoriotik San Martin adihon bidea. Bai? Orduan bidea usaitzade, bale? Venga ba. Haudek Jose Miel Barandiaran jaio zaneko baserri, peunezarra. Hoxedek, kartela kenduta zet, zigazetia. Peunezarra, hoxedek. Hemen jaio eta han hiloan. Jose Miel. Peruene zahar, peunezarra. Zahar munduate, tegiatu eberretuta zegoen. Guk bideontatik zaituko dira. Ikustazue, bide xamurra, erraza, paseo txatetxeko primerako. Bai? Venga ba. Bazen horre. Bide lasai hemen San Martina. Jende askok sarrote etortzeu erabiltzen di bideo. Hor laskautik, oinezko ibilbide txartxak, ergone arte, eta gauza hartin azkalduta. Kitxa. Hala, hemen besta basarea, zaila goin etortzen bidea, izena, indon honek. Guk beti bezala horti zeitu bideo, bale? Venga, batzen aurre. Hala, hortixe gatozek, hemen etxionten ondoti pasatzen gaizek. Xanti hemen ziot. Metxe zaituko dira. Oain gero hor ezkerreti aztuko dira, bai? Dik ezkerreti zaituko dira. Barbetxe. Ez barbetxe, no? Ja. Ezteko da, barbetxe. Hemen ezkerra aztuko dira, bai? Hortik. Hortik junbe, hemen isartuko dira, bai? Ega, bazen horre. Hemen jartzeik, Olaluzeaga baserriko labea. Hemen, olazadek. Beti etxidaz, karo bide dela. Hala. Agur. Zeleku atxeginek zereken hementxe, udan itzalpen jarri, bogailo bat hartu, ozorre jateko, hankak sartu hortxe, lasai, freskatu bat hartu, eta lasai, hemen bidea oso xamburretzat. Hoi bai, bizikletan etxo pasatzek, debekautatzek. Asko igatzen dek eta gaztatzen jutek eta hemen makinari sartzeko eta modu txarrazeok eta
Orduan bizibetan da ez diuzten. Jende gaitek, baina bueno. Hala, hemen txe, hemen digira guzu gainea, hau zeo lazkau baino, eta beste norantzan ergoneaino momentuz. Zaharrote jaino ailatzen da beste norantzan. Nini joven norantzan ez beste aldeak. Orduan, oso atxegine, erraxea, umegin itiko mukoa, tarte galdapatxik imato ikustezue badaula, baina ez darrez, ez darrez. Vale, hemen txezaituko diagu, gaurko etapatxo hauxe bukatze aldea. Venga. Hemen egizan oso ibilbide atxegine dagoezu, aldapa egitein nahi iztonantzako, ikusten duzu, gora bera pixa bauk, baina, bueno, ez zeugek, hola, ez zeundik, erregan kontra zihok, errepidea antzihok, errepidea hor, eta, ixi, erreka kontra mengoazek, ixuan zadaula giro erutzen zaiak. Beroa zeok. Bai. Hoizen alako aizea, erie, bideo hasi denen, akorda gozate, aterki direzin eutxin hilean. Hor alde bitan. Eta gero behiz, bidea moztea erabaki diat, eta igual de uno. Hala, lasai, ardi igor. Ben fikatzen matzate, domoa hortxe. Lehen hau, pasauneok hemen goitio. Goizen. Hala, bideo ontatxe zaitu gehiago, bide gurutzen bat alia bartea gutxik izut. Hala, venga. Nintxe zaituko gehiago. Ipitapa. Urasko iten honen hor, haitxiko epiloa. Kusgar nintzen dugu. Uraskokin. Hala, hemen atatzen gaizteko hain. Ez da basa riatutza dihon bidea. Baina gu gartuko diau, behera. Eskubi bera. San Martin herrigunea, 9 kilometrota. Hortin noa juten mek. Arrunzoa. Atxurdi. Hala, guk hemendixe behera ingo dio, bai? Hemendixe 200 metroa. Lehize, hartzeko bidetxon sartuko ez. Ega. Bon, eta hemen zubitxoa atzeok. Baina hemen ingo dio, horti zaituko dio. Honi izan bat. Horti zaituko dio. Hemen dik zaitu partez. Ez ez txabole beti kurioso eritu zeak. Txabolatxoi. Kurioso eritu zeak. Hemen parketxo bate iritsiko ez. Hemen aurre segingo dionea errepidea eta goeztek. Errepidea eta bide zumo eztek. Falta zaioken metroak. Zati, bueno. Errepidea eta posteu metro eta hola, zeu kotxe utzi eren agoizen da. Parketxoa. Esto es...
Hemen iturretxo hartzak. Iturretxo enten ure hartuko dio. Zatia, garraitutan egon eta. Hola. Bueno, tamen bita bat intzik hau, ha? Edo juntik hau hortik kotxe utzi dian lekutik atzetik jutzen ezek, hortik etorri ezek, hemen itxurri ezek, hortik hau, ez teletzen ja, hemen bidea gurutza hau, eta atzer ontatik jagatzen ezek, nik jatetxe bat entzia kotxea, horren eta. Uztelen marzo, hemen atzetik jun, jatetxea pasa hau aurreago, eta egon zubie gurutza hau, eta aztea ditze buelta horren, nik jake garen hemen dixe gurutza hau diat, eta azeran espaloien jungo neok ze año kotxe utzi dan lekoño zubia, igaro vale hoxe igaro gehiago eta hemen esango gehiago ezkerra aztuko gehiago vale, ezkar, vale, listo. Entxeia jungo etek, kotxea antxe bukaeran zert. Jatetxe ikusten daneko hartantxe. Vale, eta bueno, ikusiko da, eta grabatzen utziko da denoak. Hemen ikusten ziakena nahi kamera hartuta, pentsegu, hau, zein da friki hau. Hala. Bueno, bortxe ni, monolo ni jola kotxea gatintzat. Bueno. Nola esatek, bizion da lotxe alin baugek, lotxe gezi jaten ematen, no. Zia, nola dan eza ere. Ba, bueno. Ni nizia jaten, dezia jango sekula baino. Ba, bueno, nik zeatik jendean hau, lehen haure esan da zeugat eta. Lira, eskola hontan txikasin nik. Oxemiel Barandiaran eskola. Zenbat aldiz botaren doan atzeneko zimbre jaurretik baloi hemen arraka. Pompara, andereño baloi arraka zunda. Nintxe, magino taliz. Porteriti porteria, bea, eto, ya porterik hemen dan. Zuzkarraro. Oxemiel Barandiaran eskola. Ondituta da nahintzien, gufundak. Nei joan kintadan urrungoa edo, 53, Isto piloa. Isto kintadan diata omateako. Hogei eta 3 hola ginen. Bueno, hemen dizia ja. Larratze, txe handik, Nola egau? Kalbario Santuko ermitia. 1619 urtean egina, behin hau. Ata imarriat. Kalbario Santuko ermitia, bai. Fijatu benuen. Zeurtutak azan. Kalbario Santuko ermitia. 1619. Hala. Bueno, ba hortxe utzi da kotxea moztu ingo jate bentxe, bale? Jende ez zarregaino bainez da. Bentxe inguru ez zoragarri hokin utziko zaitu, bai? Hala, eka ba.
gustako zazuelagon, artidetu.